Ohartxo bat, hemen aeroportutan da abirikan ematen dutena, mobiliak itzaltzeko, amatatzeko. Amaten. Nik ez dut hartu den, hasta. Mobile zuera. Ez zaitik izin behar. 70 urte Euskal Herriari laguntzen. Mogitu zirie. Ohorea. Ohorea handia da niretzat Gernika Batzordearen izenean eta gaurko ekitaldi hau posible egin duten guztien izenean, gaurko maila osatzen dutena aurkeztea. Batez ere, zentzu honetan, Euskal Herriaren alde eman duten eta ematen dutenaren alde. Zer alde utziko diazuen momentu baten, gure begirada atzera botatzen. 1976an hasi zuen batzordeak bere ibilbidea. Jadanik 40 urte baino gehiago, baina beti ere bidearen norabidea aldatu gabe. Eta herriaren betiko errebindikazioak giltzaritzat hartuta mugitu izan gara gure ekitaldi guztietan urtero. Jaio ginenetik bakea lortzearen borrokalari amorratuak izan gara. Hori bai, benetako bake duinak behar dituen erro senduen aldeko borrokalariak. Aurtengo egitarragoa ikusi baduzu, gure laguna den Tasio opari digun, horma irudian ikus eta irakur daitezke erro sendo hori. Bakea, justizia, askatasuna, errespetua, konponketa, eskubideak, autodeterminazioa barne. Bide horietan sakontzeko herriaren borrokaz gain, nazioarteko babesa ere derrigorrezkoa ikusi izan du. Duela 70 urte George Steer, haren testigantza izugarri garrantzitsua izan zen, bombaketaren gezur ofiziala deseustatzeko nazioartean izan zuen oihartzunari esker. Geroago Herbert Soward eta beste zenbaiten testigantzen garrantzia azpimarratu izan dugu beti. Aurten, 70. urteurrenean ere, nazioartekoen babesa lortu nahi izan dugu. Hor dugu, esate baterako bihar juntetxean, Euskal Herriaren autodeterminazioaren alde ekiteko nazioarteko hainbat hautetsi eta parlamentarie foroaren talde promotore bezala aurkeztuko duten ekitaldia. Agian, oraindik, martxan, bizirik dagoen gatazka politikoaren konpontze bideak urratzen jarraitzeko beraien herrietan. 26an, berriz, eta hau, pixkabate ez zira noa, gure laguna izan zen Dulci September Euro-Afrikarra omenduko dugu. Gaurko maila bueltatuz, hemen dauzkagu hitz egiteko 3 pertsona. Josune Salvarez Enparantzatx Gerri, Arnaldo Otegi, bi hauek behar bada aurkezpen luzea eta sakona merezi eta behar lukete. Baina bestalde sobera ezagunak ere badira urartian, eta horretan utziko dugu. Oin, eurai, baimena askatuko diet biei, maila osatzen duen hirugarrena eta hirugarrenai buruz hitz batzuk eskaintzeko. Flandriako abertzale ezaguna eta bizitza osoa Euskal Herriari laguntzen eman duena. Frankismo garaian, sarritan etorri zen Euskal Herrira, besteak beste Aberri egunetan. Ezaguna da baita ere, 1975an, Gernikako Aberri egunean debekatuta zegoen ikurrina ateatzeagatik Guardia Zibila ezagutu zuela, atxilotu eta kanporatu izan zela. Gernikako umeak bestalde, Flandrian bertan harrera ederra izan zuten gerra garaian. Gaixo badago ere, ez du ematen, gurekin egon nahi izan du. Gaur gure omenaldi xumea
baina beroa bioz-biozez eskaini nahi izan diogu. Bioz-biozez eskerrak emanez. Hori hirugarrena da, Walter Luite. Aurkezpenekin hasteko, Txillardegi bere esperientzia Walter Luitenekin bera ezagutu zuena, eta nondik norakoak kontako dizkigu pixka bat. Esan didate, hemengo maiko egia 10 minutu inguru posible. Baina hala ere beti gara da. Bueno, orduan hasteko nik esan duke nuen. Kaixo, eta arkideok dago. Walter Luiten hor da hola da, enetzako ohore handia da hemenaren berri batea, eta eskertza bihozkor batetik hasi behar dut eraz, Oain dela, 15 urteko kontuak aipatuko baititut. Eta nik oain dela, 15 urte ezagutu nuen gure Walter laguna, Orduan, kokatuko izuet oso laburki, zer gertatzen zen gara ertan. 1970an, abenduan, kezkan eta larriduran pasa zitzaigun hilabetea. Alegia, Burgosko epaiketa izan zen, famatu da, dakizuen bezala, eta ondo dakizutenez, etako 6 laguni, horietako bat egozti, joen dara utxi hilda, 9 eriotzapen eman ziten, eta honek guztiak sortu zuen sekulako bultzada abertzaletasuna. Orduan, hori dela eta pentsatu genuen egokia izango zala, eta Telesforo Monzonen inguruan, frente abertzalea antolatzeko urratsak ematen hasi ginen iparraldean. Espainiar poliziak hau jakin, eta berriro ere Paristik usatu zuen honek gu abertzaleak iparraldetik usa gintzaten. Ez da lehenengo adia, ni barakit lehenago izan ginen ere bai. Eta alauean eta hori izan betiko kontua, beti botatzen dituzten, bake izateko modu egin. Bueno, 1971ko maiatzean, Telesforo gura baino asko zen dramatikoa bat ikusi ditu, ezta? Bueno, ordan bota egituzten biokin bat egin da, iparraldeko abertzale mordoska bat ere, eta 50 bat errefusiatu bildu ziren ingurana. Denak, dentakoa, esan jarrik ez dago, errefusiatu egiten, ingurana katedralean sartu ziren guztiak etako ziren. Baina hau katedralean sartu ginen, ez da egitzen zaten. Bueno, eta Eliza hartatik joateko eskatu ziren orduan bertako apezpikoak. Oso, aztena behin ere astuko zituen gauza egiten ziren. Etorri zanara, apezpikoa eta Telesforo mundarria gara hartan. Eta hortaz horrek berak ematen dio merezien ondiago aminik ere, berak hartu zituen pausuak, erabakiak hartzeko, izan zen harri-harria zen. Bueno, orduan, frantses agintariak bidurtu intzian, eta soluzio bat eskaini zuten. Gure urrunketa, igarokorra izango zala esan ziguten. Esan ziguten 6 bat hilabetekoa. Eta, ala izan zen, 6 hilabete pasa genituen, eta 6 hilabete pasa eta berehala, etorri ginen Euskal Herria berriz. Beraz, egia esan behar da, bete zuten bere mitzak. Orduan, esperantza hortan, grebalariek huelga utzi zuten. Eta orduan, beste fase batean sartu. Hori dago, Frantziako mugatik kilometro batzutara. Horren ozan sekulako batalla, gara hartan, eta kalkulatzen da 301.000 Flandrian iritsi gara. Beste batzuk baita 500.000 ere. Osea, izan zen sarraski ikaragarria. Orduan, horretik izmide bihurtu zen, Flandrian abertzalean Gernika. Eta hori da Telesforok zuzen aprobetxatu zuen paralelismoa. Bueno, orduan gara joan zanean Telesforo, joan zan 120 lagunekin, 120 abertzale, hemen daude batzuk, hane ondako batzuk. Eta dana kontatzen dute, oso harrigarri izan zela Telesforok euskara zitzen zuen.
Eta Flandria horiek, 100.000 Flandria zudenan, ez zuten euskera zulertzen. Eta hala ere, segitzen zuten hitzaldia, baina harritzeko modu. Osea, behar zukan mimiakin, behar zukan toaiakin hitz egiteko, total, bere alde jarri zituen. Bueno, orduan, nahi beste oso laburki, zantzun, guk ere zuek bezala, gure hilobiek izikinduak eta apurtua izan ditugu. Hilobietan gure hilien izenak gure hizkuntzaz idatziak zehozelako. Horregatik gaur hemen, geure Gernikak, frankistek, garai hartako fatxista guztien lagundurik errezi duten gure Gernikak, zuen Flams herriaren harima garretan bezarkatzen du. Eta bukatzeko esan zuen, gora askatasuna. Bueno, geroztik, behin eta berriz, ikusi izan ditugu Euskal Herrian Walter eta Berren nabaino bat ez ere, gure Walter egin nabaino bat. 1998 gertan, 1995 batzuk badakitenez, azkenean bukatu zen, ez nahi guzatuko. Eta baita, gaur ere, hemen dugu, beraz, Euskal Herrian bi eta berriz etorri da. Eta eritasun larri batek jota baldi badore, hemen dugu gurekin. Eta hori, benetan, eskertzeko da. Garai hartan esan berez bukatzeko, Euskal Herrian esperantza gero izugarria genula. Esperantza handia, Frankoia bazien oso zarrazan, bagenekin ikozala bereala, bentzat bada uste genuen, eta esperantza handia zuen, ezta. Eta gaur, ez hasiko, baina Arnaldo genen da nik uste desan dugu gauzaitaz, baina gaur gauzak ez daude, esan dezagun oso postuko moduen, ezta. Belgikar estatua ez da gaur inundik ere Flandria herrianetzako arriskua. Gola bat ez zantzak, ez da, Frantzisko izateko, eliminatzeko, asimilatzeko. Hori ez da gure kasua. Flandria gaur, eta hori jendeak ez daki, estatu askatua da Belgika federalean. Belgika momentuetan federazio bat da. Eta federazio horietan, Flandria dauka, egite osoa, mundu guztiak, daki bezala, edo ez dakita ditenako, ez dakite behar da. Nederlandar kulturaz oratua dago. Eta legonean, gure Jose Azurmendik esaten zuen bezala, herri bat ezer badima da, nazio kultura da, eta hori, esan behar dago duen, Flandriarrak erabat garaitu dutera, ez da. Nigoatzen naiz, gara hartan begian izi ginenean, Flandrian France esaten zara, ez da. Hori, amutu inda, ez da. Flandria tinko dago, beraz, zutik, Walteren kastako Flandriar abertzaleek lemari gor eutxi diotelako. Eta lema hori guk ere indarko dunuke, eta gure lema gaurko gure honetan, gure lemarinik uste autodeterminazio independentzia. Bihotzez Walter, mila esker, gora Euskal Herria eta Liebe Flandre! Euskal Herria independenta! Oin bigarrenez... Naiz lagun Euskal Herriaren. Nire euskara txarra da, baina gutinez euskara da. Ça, c'est un flamand qui parle le basque. Voilà, approche-toi. Euskara egiten duen Fondestarra naizela, egia da. Mais j'ai compassion avec lui parce qu'il va me servir. Aldiz horretik banekien, Walteren hitzak itzuli benitu benean, sofrituko nuen. Momentu batean kostatzen da zain,
badakizue zergatik. Mon oncle, moi je venais ici, à Miparalde ou ici, il disait, le problème de nous est la langue. Quand nous parlons le basque, tous les basques ne le comprennent pas. Quand je parle l'espagnol, ceux de l'autre côté ne le comprennent pas. Quand je parle le français, ceux d'ici ne le comprennent pas. Donc ça c'est le résultat d'une occupation de siècles. Vale. Moserrek esan zion, Walter Oneatu izenean, egoaldera edo eperaldera, Euskalduna eraso handi batala hizkuntza, euskararena. Berez, gara horretan, euskara hitzik ulertzen ez zala. Eta orduan erderaz, hizketan egotzatzenean, ematut zutela espainoltzat, eta frantsesez deritzen zenean, frantsestzat. Eta egoera horren kulpa, mende askoetako okupazioa dagoela, ez? On m'a dit qu'une hij zegt, het is het gemakkelijkst voor hem als ik Nederlands spreek. Berez eskatu diot, gure ama hizkuntza ez jarraitzeko, berez nederlanderaz ez, eta ez frantsesez. Ez frantsesez da denontzat okupazioaren hizkuntza. Eta hemen gabe, gure ama hizkuntza daukegu, berez itzulpenak egin ditzaket euskarara, eta hori zuen ama hizkuntza, edo jende askoren ama hizkuntza hemen, zergatik frantsesez egiten behar dugu. Nire pitega txiki bat eman diot, eta esperetu orain gure ama hizkuntza ez jarraitzeko dela. Il fait la même chose que... Maintenant, je le dis en français parce qu'il est là. Mon ami, un ami à moi qui était réfugié à Bruxelles, il disait quand nous tenons une soirée basque, votre traduction en néerlandais, c'est toujours la double longueur que ce que j'ai dit. Il est là dans la salle. Jacka zei altijd, jij spreekt dubbel zo lang als in de vertaling dan ik, maar ik fais la même chose. Oain bai, ez? Gure mesuz. Bira, Flandesen euskara inguruako edo euskararen aldeko ospakizunak genitu benean, beradun min batek, hemen dagoena, esan zidala, itzulpenak beti bi aldiz luzeago direla, oinarrizko edo originalek bezala, ez? Ik ga op, nu zeg ik het nog eens in het Frans, ik ga vertalen. On m'a demandé de raconter ici les relations flamand-basques. Mais c'est une histoire très longue, donc je vais le faire avec date, mais à certains moments plus long. Dus men heeft mij gevraagd te spreken over het contact van Vlaanderen-Baskeland. En ik ga het met datums doen. En voor enkele belangrijke dingen heb ik zelfs citaten. J'ai une lettre de monsieur Mitterrand et une lettre ouverte à monsieur González. Dat was tijdelijk quelqu'un d'ici, je pense.